Olatu handiak daudela, baina ez da hain kezkagarria esan duten bezala. Nik uste gutxixiago, ez da? Gaur espektakulo gutxiago dugu. Olatu handiak bai, baina aurreko denboralearen tamainakorik ez zorionez. Ikusi beharko da, zer agina ukidun, baina momentuz hemen hirian ez. 4:00 itsasgorarekin batera itsasoa ikuskizun bihurtu da berriz ere. Kursa latzealdean aurreko denboraleak hondatutako kaimuturrari adi egon dira denak. Espigoia komeni da lehenbailen konpontzea. Madridik esan ziguten martzoan hasiko zirela, eta martzoan ja belaizen da eta beregia den. Uraren maila goigoian eta zubiak ere osta-osta libratu dira gaur. Kursaleko zubia itxita egonda 4:00 gutxitik 6:30 Zurriola eta Salamanka pasealekua, tenis ingurua eta Ondarreta ere itxita daude. Aldamar eta inguruko kaleetako autoak kendu egin dituzte bada ezpada, eta zenbait taberna eta lokalek oholak jarri dituzte atarian. Zarautzen ere olatuek gogor jo dute eta itsas pasealekua itxi egin dute bada ezpada. Urak zoruko zenbait harri hondatu ditu, baina gainerakoan aparteko kalterik ez. Haizeak ere oso gogor jo du gaur. Jaizkibelen orduko 127 kilometroko ufadak neurtu dira eta Donostian 109koak ere bai. Egian esaterako zuhaitz hau errotik atera du erabat. Lezon ere igerilekuetako sabaia eraman du haizeak.